Erdizka. Zeina. Erdizka. Erdizka. Dobla. Erdizka. Zeina. Erdizka. Zeina. Erdizka. Erdizka.用都好了。Lo tuyo, ¿no? Ekaitzek irabazi du, eh? Bai. ¿Quién va ahora? Maggi. ¡Corre! ¿Corre? Korri, nada. ¡Corri! Zer egiten ari dira ba? Txapelketa, oaren arte urrunen iritsi dena ekaitz. Txapeldun oraingo! Segi hortik. Oye, arropakin. Ellos utzi. ¡Que Miguel, chaval! No gaño dano. ¡Dale, Miquel! ¡Hola! ¡Eskatu da! Epa! Gazteagoa zenean, ere gaztea delako, baina 60ko hamarkadan hasi zen kantari, pastoralak egiten eta famatua izan da Euskal Herri guztian. Bai akapelan kantari eta baita rock arloan ere. Bera baita Euskal Herrira rocka ekarri duen lehen kantaria. Gero etorri zen bere lagun handia duen Angeluan de Lapurtarra, baina hastapenetan bea ibili da eta Euskal Rockak eta Euskal kantagintzak orokorrean asko zor dio Niko Etxarte. Orduan beti izan da ospetsua Euskal Herri osoan, izan da eta izango da irrentzera arte, ezta? Bukatu arte bera zubertarrez hartuten bezala. Besterik gabe hitza emango dugu Niko Etxarte orain.
Goizian goizik jekin duzu, espurra nintzan goizian. Bai eta ere zetaz bestitu, ekia jerki zenian. Etxe kandere zabalren duzun, erdi erditan. Bai eta ere alarguntza gazte, ekia sartu zenian. Ezala ere, etxagun topet dugu oso persona berezia. Orduan, hau lehena, Pierra Topet, etxagun Markoxe. Oai, aipamen bat eta kantuarekin, 20. mendeko Pierra Bordazare etxagun Iruri. Pentsatzen dut, jadanik ere San Marti Harrilat joaiteko, Iruritik pasatu zarete, Iruritik, eta han bizi zen Pierra Bordazare. Eta bere azken kantuetarik izan da, eta nik, nola eran, nik privilegio handia izan dut bere onduan ikasteko kanta hau. Eta deitzen da Rodrigori. Eta hor aipatzen du Rodrigo eta Ximena, eta hori Elziz famatuaren historio bat, pastorala baten inguruan tematika hori erabil zuen, eta kanta eder hau atera da zuen bigeren etxagun unek, Pierra Bordazare etxagun Irurik. Txinkuak ezaririk, familiaren buru urrea izu da, ama bezain aita. Aur gizako zunbait, harrien ungerian, hori da egiazko bizitze perfeita. Benana higabiak beitirade artian, hortan da Rodrigo ez jakin zerraita. Jakitez hitzak eta musika biak direla 16. mendekoak. Uste hurrutia leiotik, eta ni aldiz kanpotik. Bihotza erdiatu zeitan, oso ezti batekin. Uduri ziren haren
izan zirela zelutik. Ene xarmegarria hülyan düzü Elisa. Ojaneko sühanietan, eder sühani gorenan, Europako popülietan, famaturik üskalduna. Huada zaharrena, Kantabriaren semia, Lorius bere luretan, beti libre egon dena. Txipiak maite dute hanatx eta Gipuzkoarrak. Gipuzkoarrek ere, beti danik maite ukendie eta Siberuko kantua. Adibidez Benito Atxunik aspaldi kantatzen zian kanta hau Arbotiko Jean Barrua. Eta nik kantatuko dizien hau plazer handiarekin. Segurazki entzuna duzizien Aiton Amonan etxean kanta hau. Hau ere da balada, Siberuko balada betirako baratuko den balada eder bat. Arbotiko Jean Barrua, edo Jean Barruak. Zegutzen zuen, pixka bat? Jean Barruak, bai? Noiztenka gogoa balena duzue kantatzeko nerekin, ez da problemari, Ados? Bai? Come on, right, yeah, sorry. Eta bereziki gaur Siberotik hemen eta Jabarneko salahuntarik Gietako Orion, Orioko Muste, Jean handia dugun eta Benito Lertxundiri eskintzen diot kanta hau Lezo eta Irun aldeko ikaslekin. Bai, ados ide eta Benitori eskaintzeko kantua, bai? Yeah. Michael Jackson.
berak bere baiet Azetako kantari Bakardadez josia Itzen bioa iruten Eranean igaten Ez ikasia Ikasia Zapen den gerora, iesetan joan nintzan. Nunago, zelarretan, unepeleko hartzaina. Mendietan gora, horrek zapen den gerora, iesetan joan nintzan. Ikusten dut ziren enpresa bitila, laborantza etxe gehiago dara, eta hamazazpi, bai, hamazazpi, bai, sortu dugu hamazazpiekin, gero guai hamaseilia zeren batek erretreta hartu dialakoz. Erretreta edo, bai, eta, bon, jabi urbiltzeko da guk hartu dugun bide hau da, nonbait nahi dugunuke beste zumait ekardezen, zerren debeko laborantza txikien aterra bide bakkotxa edo bakarra da, kalitateari ez egitea da. Industrialek beti kaltatu die ez ne geroko eta jabo, geroko eta gehiago egitea. Debeko laborantza txikietan ez da egin. Gero eta jabo, gero eta gehiago, ezin da. Eta behar da jakin ere, oso modu tradizionalian egiten dugula gure ardien azkuntza, zeren udapartian ere mendian behitia gure ardiak. Eta mendian izaten dielaik ardi edo behiak, zumaiteke behiak egiten dien. Laborantza txikia eta artekua galditian, ez behitio hartzen zuile taska, zunek habo egin gutukahoi, Bereneko ezpena sotarzunian butigu egin eta jarrekiko dien. Esneko argien eta ohiko aktivitaten janeaztia, laboien nietako ekonomia baten bizike txekitzia, askorriaren helbuietak da. Gue gazna, ofiziozkoek eginik, hauze oso irratin, esnegortinian eginik foderenda. Xiliotar hartzainek, beti danik, bortialatu onduan, horretan gazna botikoan egin die. Gazna egitien, betiko bateiak jarraiki dia. Lehen gaznien hogeita hamabik ratota behoazten da, gero ezaten zaio gatzagia. Gatzagia, mami natural bata, asuien uin gastrekotik jiten da. Horrekin, ez nie gatzatzen da.
amini baten buian, hiuen laurden edo uen baten buian, gaznaen gidiak ikertzen du ez nia zerrein gatzatu iten. Sei jartzen zuen, Bai, beti jarri izan du sei. Txoin, Bi Juan, beka. Aba, ekipo. Guain daukagu lan gogorra daukagu. Joki?